Kaixo denei eta ongietorriak bideo berri honetara. Gaurkoan, PGA Tour 2K21 jokuak gehitu duen modalitate berri batez hitz egitera nator. Divot Derby deitzen da. Deigarria egin zait modalitate berri hau, ze justo Mario Golfen ezaugarri deigarrienetako baten antza handia duka. Divot Derby honetan, 20 pertsenak online jolasten dute. Atzera kontu bat hasten da, eta behin atzera kontua bukatzen denean, eman dezakezu lehenengo kolpea. Horrela, jokalari guztiek aldi berean emate dute lehenengo kolpea. Eta zuloan zeinek lehen sartu da kontua. Uler dezazuen Fall Guys eta golfaren arteko nasketa bada. Hasieran 20 postu daude. Eta gero, gutxinaka zulo bakoitzean postu gutxiago egongo dira pasatzeko horrengo fasera. Orduan, zulo batean lehengoak sartzen dunean, 30 segunduko atzera kontu hasten da. Printzipioz, 30 segundoetan sartzen duten guztiak pasatzen dira, bueno, kupa dago mitartean, klar, pasatzen dira rondaz. Behin 30 segundoia bukatuta ez bali madakupa bete, ulertzen detenagatik dena kanpoan gelditzen dira. Hori ez dakit, porque jolastu detenetan ez da inoiz gertatu. Orduan ez dakit oso ondo ze gertatzen den kasu horretan. Orainik ez dago switchen, ni playan egonez jolasten, ulertu detenagatik dago plataforma guztietan switchen ezik, eta switchen jartzen dutenez leister gaituko dute, 16 pertsonarekin ez ogeirekin, leister gaituko dute, horrenik ez dut egitu. Momentuz ikusi detenagatik, asko botak dira, ez dakit hori dan, joko ez dalako, golf joku badalako, eta golf jokuak pues, bere publikoa aukat, agian ez da masiboa. Edo mailakako kontua da, hau da, hasieran gehien bat botak daudela eta gero mailak igotzen junala, pues, gertzu da pertsona gehiago eta resago aurkitzea eta guzturi. Eta hori da dena gaurkoz. Urrengo konexio arte agurtzen naiz, hasi ondo izan.